horretan egilia kudeatzailearekin, izan daiteke 20% multiek 50 ere, 50 baino gehiago ezin zaio kendu egileari. Baina 50-eraino iritsi daiteke zer bat, kudeatzaile bat, hori eta legez onartuta dago, hau da, zuk egiten duzun guztiaren 50% niretzat da. Claro, hor baldin badago, 20 baldin bada, edizio gune horri dagozkio €20, eta horrek ere agoz egon behar du diru hori ez ukitzeko. Eta da, segun zertarako den. Eta ez gai, ikusten badu, kutsu politiko bat ikusten badio olako gauzei, ez gai beti burua jaitsi egiten du, hemen bentsat burua jaitsi egiten du, gauzak ez eramateko pixkate alutzago, eta alutzago hori da, rollo politikoetan esartzeko, eta hemen ez da esartzeko. Baina, posible da, nahiz eta beti ez baduzu, atzean ez badaukazu sektore edo jende kopuru bat, kopurua baizik eta moralki edo politikoki antolatu egon daitekena eta zuri kontra egin aldizuna, hori ez badaukazu, ez gai zure kontra joango da, eta esan gaizuzu, hauta hori ordaindu. Herri horietako, txiki horretako, tradizionalako, baina ordaindu behar diozu, esaten zera, horako rollo batean, ordaindu behar diozu, igual egin dezake, noski, debate egin dezake abokatu lan, baina sartzen zera, horako rollo batean oso luze joan daitekena, abokatuak eduki behar du gogoa, nahiz eta ez kobratu lan hori egiteko gutxutru, eta normalki, estatua bezala, ez gai beste horrenbesteko da, dena omnipotentea da, omnisapientia ere bai, orduan, babesa daukanez, oraingoz babesa daukanez, inor ez dio aurre egiten. Orain, agian, ekidekin, eskolegian, gauzak beste modu, eta gero banaketak egiteko ere beste modu batera egin dituzke, ez da, orain arte, ez du kobratzen egileak, ez du kobratzen tokada bakoitzeko, tokada da, irratian entzun da kantu hau, eta ez du kobratzen, egunean, eman dute, ez dakize egunetan, eman dituzte kantu hauek, eta ez, egun horretan, duanean, egun batean, duanean inspektorea, ez gaeko ikuskatzailea duanean irratira ikustera zer dagoen irratian, eta hartzen baditu 15 egile, 15 taldeen izenak, horiek kobratuko dute. Nahiz eta aurretik 3 aldiz egon den beste egile baten kantuak horrek ez du kobratuko. Orain, lehen esan dudan ISRF zenbakiak gaur egun ez gae eta irrati generikoak direnean, badago komunikazio bat orain konpondu nahi dena eta ekik horrela egin nahi dure bai, hau da, komunikatzen duzuna, komunikazio publikara doan edo zer gauza, doa zuzenean eskaeren estadistiketara eta kobraketak egitea estadistika horren arabera eta bakoitzak nahi duen bezala, hau da, eskaer normalki adibidez telebistetan agian jakingo duzue, ordu txikietako telebistako musika daukate, musika jartzen dute, eta egile horiek kobratzen dituzte, baina diruntza kobratzen dute. Baina izugarria, inork ez du entzun, baina komunikazio publiko bat dago telebista horretan, goiziko irutatik bostak oseiak arte eman dute musika bat errepikatu, eta egile horiek ari dira, baina irabazten milaka euro asko. Eta inork ez dakiz zer den, eta inork ez ditu ezagutzen, eta kobratzen dute, eta inberitu ez duen askoz dago. Galdetzen zenuen bigarren puntua, lehiaketen inguruan, normalean da arazorik ez izatea, baina nahi baduzu
baduzu hurrengoan lehiaketarako baseak, oinarriak argitaratzen dituzuenean jarri azkenengo oinarrian. Eta ipuin lehiaketa honetako irabazleekin egingo da bilduma bat, eta beraz ipuin lehiaketara bere burua aurkezten duenak onartzen du bere ipuina berean erreproduzitzeko eskubidea uzten duela bakarrik argitarapen honetarako. Eta ja, gurasoak sinatzen badu hobeto, adingabeak ez dauka nortasunik hori sinatzeko. Hori nahiko da, seguro, oinarrietara jartzen ez jartzen da, nik ez da esko jartzen duguna karteleietan da hori beti jartzen dugu, ezta? Barkatu ez dizutan entzuten. Ez hori nahikoa da, karteleietan denon jartzen duguna, antzeko zerbait. Oinarri kartelirarekin udalatik ezak ez da zerbait gauza, eta norbatek egin honako bilatetan hori ez zela nahikoa. Aikontza hori esatea, udalak bagitu irabazletik, kartu irabazletik, eragiko gontarako zantarako, eta nolate duzuko nartu zen lehiaketara aurkezten zenean, irabazten zenean, hori nahikoa da. Nire momentu enokan hori ez zela nahikoa, jartzen dugun hori izan segun eta zera bilera egingo duzun. Azkenean, gure batzun ipuin lehiaketarekin, gero bilduma bat argitaratuko da duzu, bilduma hori gainera da eskoletan banatzeko. Eman diozu hezkuntzarako helburu bat, ez dauka irabazlesmo hori. Niretzako hori nahikoa litzateke. Beste gauza bada kartel bat, pentsatu esan kartel irabazle batekin, gero, basuk esan duzuna, adibidez, udalak erabiltzen duela logo bat egiteko. Orduan, gaur besterik egongo litzateke. Edo kamiseta batzuk egiteko, orduan, nik horrekin nahikoa zer. Alternatiba zein da, bakoitzarekin kontratu bat egitea, nahi baduzu egin dezakezu, gokatuak horretarako gaude, irabazteko. Lanari bantruk egiten dugun profesional bakarrak dira, gara, beste hau. Hor dago beste gauza bat, nik uste esatea ipuin bat, argazki bat, edo kartel bat aurkeztu ezkero lehiaketa batera antolatzaileak erabiliko duela zerbait konpuntutarako hori bai, hori legezkoa da. Ez da legezkoa esatea, esaten den moduan toki askotan, obra horren jabea antolatzailea dela. Hori gertatzen askotan argazki lehiaketetan, eta ez dela ere bai, esatea, ez da girik, Mitsubishi argazki lehiaketa. Aurkezten diren obrak, eratuko dira Mitsubishien eskuetan, betiko. Eta hori izango da, Mitsubishien zera, ez hori izan izan. Hori bai dela legezko jakoa. Hori izatea, argitaratuko du liburu bat, egingo du folleto bat, egingo du kartel bat, zehatza, hori bai, izan lehike. Baina beste, nik uste dut, zuk esaten duzuna, hori legezkoa. Baina mugari gabe ez da izango izan. Eta ez hori bakarrik esan liburu bat argitaratuko da, baizik eta espresuki horretarako erreproduzio eta banatzeko eskubideak utzi egiten direla. Kartel baten kasuan baita ez daiteke erreproduzio eskubideak, eraldatzeko eskubidea nik eduke sartuko, erreproduzitzeko eta banatzeko kitzo. Horrekin nahikoa daukazuen. Baina, oso egoki esan dugu jasutzeak, ez jabetza ez da transmititzen modu horretan. En todo caso, jabetza intelektuala esaten ari gara, edukin diferenteak euskal, edukin bere moralak, edukin ondarezkoak transmitiduko baimenduko lirateke, erabilera batzuk eta baimenduko lirateke horren gaineko eskubide batzuk. Kasu horretan, adibidez, udalak ezingo luke ipuin hori, beste baimenik gabe, beste erakundeatik pasatu, ark egiteko mundu mailako ipuin honenen bilduma bat. Hori, hortarako, baimen berezia beharko duke, baimen propio beharko duke, gurasoena, aurra ez bada ikiriarena, baina ezin du hartu betiko eta edozer euskarritan, edozein ambitotan, edozein esparrotan zabaltzeko eskubidea. Hori egin egokio. Baina, batzutan lehiaketetan batez den, udala bai jartzen dago, bere esku, guztiak eta ondarezko arloa zen duzuna. Guztiak eta eskubide horrek udalak dituzuna. Hori ez da izango, otan hori izan lehala izango, ez? Ze izango zen erreproduzioa, banaketa, komunikazioa eta... Hori, udal jartzen dara ez duela, ez da. Oso zabala da, oso ambizioa zen,
zehaztu edo da, handik eta gehien, egileak onartzen du abstraktuan, gero praktika, ikusten duenean bere obra, formato batetan, euskarri batetan, Coca-Colak ere erabili duela, esan dugu, nik nahi nuen, zuei utzi nizuen, baina ez horretarako, ez horretarako. Reklama bilik, ez da momentuan onartu lehiaketaretan parte hartu, adibidez? Komeni da lehiaketaren oinarrietan zehaztea zeintzuk diran, gusten diran eskubideak. Lehiaketa honetan parte hartzeak, esan nahi du, egileak onartu egiten duela, erreprodukzio eskubidea guztea eta banatzeko eskubidea guztea, gero argitaratuko da ipuin bildumara. Adibidez, uko egitea, esan duzu, posible dela uko egitea, egileak uko egitea, eskubide hori. Era ikatu duzu, ez? Uko egite hori, kontratu bidez, editzen bidez, izanke. Eta uko egite horrek, epe badauka, berriro bueltaturik edo, behin kontratu inda. Segunetan nola errekatzen duzu. Betiko uko egiten diozu, zure eskubide guztiei, lan horren gainean, eta eman egiten diozu udalari. Ez badau ezer jartzen baina, gertabertalik berak ezagutzen. Nola ez badago ezer jartzen? Hola, uko egitea badabestik, autore horrek, gero urtera, 3 urtetara erreklamatzeko aukeraren badauka. Espresuki sinatuta uko egin diola? Ez da. Ez badira egoera aldatu, abokatuk dara abokatzeko prez gaude. Jakin beharko da zegoeratan egin zionuko. Eta bero jakin beharko da baita ere, udalak zeratera duen hortik. Diferentzia gara interes publikoko gauza bat, zirkula zabatu izakizan, edo zirkulako diruzatera izana horren kontura. Kasu batzuetan, adibidez, lehenok komentatu dut eta bialdi bat egin duzu, hitzartu duzu argazkia zein ez baina. Argazki bat erabiltzea gauza batzutarako, baina gaur egun internet da Antxas Castilla Zumaia zein ez egiten da frix madarikatu ez. Eta argazki bat udalak erosi erabilpena beti ere egilearen izena jarriko duela esan gazena bat, baina web horrian eskekin, web horretikan hartu, kasu honetan turismo jaurlaritzak eta erabili izenarekin baita, baina gero norbait enamoratu argazkiaz, 11 izan zen kasu honetan, eta hartu eta erabili sosketako kupoia hori egiteko, inorren izenik jarri gabe ez udalarena, ez egilearena, erantzukizuna, eta hori gertatzen da, noiz nahi, erantzukizuna hori gertatzen izanarena, zein da? Egilearena, baina kasu honetan fitxuriaren egilearena. 11arena. Hor badaude sententziak. Abokatu dituzu hor. Abokatu girean gehatu ginen hor prez daude hori ditzeko. Azken batetan... Guri eskatu zaigu erantzukizuna horrek. Bueno, zuek ez duzu, Hori sententzia daude, sententzia asko daude, nolabait korreosek, edo ez dakit, kasutan esan zu korreos? Dago beste sententzia bat, sententzia edo, bintzat adostu dute, korreosek adostu du marrazkilari batekin, marrazkilari horrek egindako marrazkilaria edo marrazkilari egindako marrazkia, erabili zuen behimenik gabe, eta azkenean korreosek horretu egin du, muski. Eta beste askok edo bai horretzen dute, ez da? Batzuetan egiten da konturatu gabe, eta beste atuak egiten da konturatuta. Kasu honetan ikusten dut, garbi dagoela, kasu honetan, OCek egin behar duke, arraiketa, eta, egileak eskatzen dituen eskubideak nolabait errespetatu, ez? Kasu... Bakatu zure galderarekin punto bat beratzen, ez da punto.comekoa. Horrekin bukatzagatik. Besta punto.comen ateratzen baditu argazkiak, nahiz da udala kontratatu, besta.comen ardura dela. Ateratzen baditu adintzikikoak pixelatu gabe eta espazio publikoan, bere kontua da. Esan monuke besta.comen, edo behintzut horrelako webgunetan, egoten da Espainia bat esaten duena. Eta ez baduzu nahi zure argazkiaren agertzea edo, deitiguzu eta keniko dugu. Nora bai beste modu batera jokatzen dute. Ez lehenengo argitaratu, eta baten batek esaten badu ez argitaratzeko, orduan kendu egiten dute webgunetik. Eta adintzikikoen adingabeen kasuan, barroko izlatu egin dut kandidatzeko. Barkatu.
berez bukatzeko ordua da. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, 4 galdera egingo ditugu, bai? Eta balorazio horria pasatuko dugu, bai, bat Carlosena, ez nago zurekin azuta, bale? Ez dakit, ikusten da interesa, zalantza asko daudela, baina ezin gaitezke hemen egon betiko. Orduan ez dakit ikusiko dugu beste saio bat prestatu behar dan, edo beste modu batera gero gehiago landu behar dugun, edo, bale? Baina gaurkoa bukatu behar dugu, bale? Orduan, 4 galdera egingo ditugu, bitartean horria pasatuko dizuet, eta gero edo azkaltzera joan zaitezkete elkarrekin gero, edo zuik, bale? Carlos. Ez, kasu guztietan erabilpen okerra egiten duenak dauka erantzukizuna. Hori da horren arira dihoa, ez berak esan duen arira, guk eskeditzen ditugu txosten, arkeologiako txostenak eta adibidez, eta norbaitek erabiltzen badu txosten hori, eta ez badu aipatzen egiletza, eta gero harrekin egiten badu beste artikulo bat, eta egilearen eskubidearen aurka balindakoa bere erroa da, edo guk badukagu erantzukizunik eskeritzeatik txosten hori. Ez, erantzukizuna beti erabilera okerra egitearena da, hori horrela da, gertatzen dena da, gauzak egiten dira, lazien egiten askotan horren betetze ezak daukan ondorio batengatik. Esan nahi dut, normalean erreza baldin bada argazkiak ezkegitzea eta ezkegitzea gaimenik gabe ez badauka ondorio larririk, ikingo dut. Problemarik, argazki bat hartzuko, pintzuko nire webgunetik hartuko du beste batek, kopiatuko du ez dakizan. Zer gertatzen zaio hori egiten duen pertsonari. Epaitegira behar dugu abokatuarekin eta diru patza bat bastau, lan bat hartu, hori reklamatzen, bai egin daiteke hori eta eskubidea dago hori egiteko. Baina orain arte izan ditugun horrelako esperientzietan epaietan etekin txikia ateratzen da. Zure argazki bat, edo zure bi argazki egunkarian argitaratu dituztelako zure gaimenik gabe, zenbat balio du horrek. €1, esko jota? Segun enpresa dagoen atzean. Eta segun zenbat diru irabazidan argazki horren atzean. Oso diferentea da, niri mazen gertatu zitzaidan, niri badaukat webgune bat, eta oso argazki gutxi dauzkan, baina tira bat badaukat, eta hartu bizidaten, eta kasualidadez ikusi nuen beste webgune batean. Eta balteatuta ez norena da, niri hartua den, eta ez ezer. Argazkiarek ez dauka inungo baliorik, izan ere artikulo bat ilustratzeko, baina ez zitzaidan gustatu, beste webgune batean ikuste inungo baimenik gabe. Nik kontra jotzen badut zer irabaziko dut, argazki horrek utza balio du, €1 balio dezake, 20 esko jota, oso diferentea da, 11. Baina, idiliak zuri esango balizu zu, argazki hori ikusi dut institutu batean, saldu diozu, entza ezak hori, saldu diozu beste web. Argazki nik egindakoa. Super nik egindakoa esan, bai. Horregatik esaten dut oso baino eskazatzen. Esplikatuko izu, irakoneko ditu? Argazki horrek balioetan zeukat, baina balioa markatua jartzen du. Helenak lekuan egindako argazki hori, gaur egun, ez dakit, zeu jarrizko salgai, nioke dugu erosiko, momentu batean batek esango dugu, neu adibidez, milioi bat horretu nahi dela, momentu batek aurrera bada balioa. Produktu guztiek dute be balioa. Gertatzen da, ez dukola baloratzen. Eta kasu honetan, horrendu beharrena da kaltea. Persona horrek badauka katxer bat, eta historia bat, argazkilari bat, adibidez, famatu bat ikenean badauke katxer bat, eta nahiko erreza da, jakitea zindan hori obra prezioa, edo balioa, bestela, berak, eskatu dugu, berak eskatzen duen, edo, enpresa horrek erabili balin dugu, zehar egin duen, iPhoneek erabili hori, Appleek erabili hori du, iPhoneen argazki bat, argazkilari batera, hor zenbat esatu behar egin. Ez dakit, hori hortara bada bukatu, ez? Asko. Orduan, onzeren asko horretan, onzer baldin bada, argazki hori hartu duena, onzeri bai nik uste dut eskatzen. Ez bakarrik enpresa potente badalako, eta argazki horren egindako zabalkundea oso ondia dalako, salduko zituen milaka kupoitxo argazki horretan. Ez da berdina, webgune pribatu batean agertzea edo, zabalkunde txikia izango duen toki batean, edo diru gutxi irabaziko duen toki batean, edo 11 argazki horren eta tiratxo horren ondorioz irabaziko duen diru guztia.
babesteko eta itzen dut bakarrik duk egileekin, egile edo kontratua musika talde batekin egiten dugunean, disko bat argitaratzeko, enpresa bera babestu egin behar da, ala egin nola. Oda, ez diozu eskatuko egileari edo musikariari gauza bakoitzerako kontratu bat. Lehen egon zaitez, kontratu bat, honek tarifa beste eta beste hau, eta hori ez da, ez ditzatik inoiz bukatuko. Orduan, guk gure babesa lortzeko, edo zein, nez eta gauzak egin pentsatu gabe edo kaltea egin nahi gabe, ez da? Guk puntu batean, esaten dugu, artista kontratu honen bitartez, ematen dituen eskubideen egoeraz erantzuten du enpresaren aurrean adieraziz eta ziurtatuz goiko kantu horien gain, argazki eta abarren kantu hori kendu eta zer jartzen dezakezue, adieraziz eta ziurtatuz goiko kantu horien gain, ez duela hartu edo ez hartuko beste inongo kargarik edo konpromisorik kontratu honen arabera enpresari edo hirugarrenei dagozkien eskubideak murrizten dituenik. Hori loturik, artista erantzule da enpresaren aurrean ark obligazio hauek ez betetzerik, honi etorri lekizkiokeen hausiak eta kargak direla eta. Hora, batemak, baldin badator, esan ez zu, kantu bat argitaratu dugu, baina kantu honek beste egile bat dauka. Nik pasatzen esaten diazu, kantari, hau elkarri diazu, ziria sartu diazu, eta hau kontratuko puntu hau kontuan hartuta, pelota zure etxaren gainean dago, eta zu konpondu bat duzu. Ni ez daukat inolako, ni ez erantzule zuk egindako akatz baten dut. Hori ikusi Berme klausula. Mikel. Nik abogatu horretzako galdera bat. Ia, esan duzu beti egileari zubidea eskatu behar zaiola, baina hori jai. Eskubide horien nolabait irauntzita daudenean, argazkien kasuan esaterako 25 urte horiek pasa direnean, argazki erreproduzitzeko baimena ez diot inoiz eskatu behar. Baina, nik erreproduzitzeko originala behar dut. Original horrek jabea dauka. Originalak euskarri da neurrian. Hori da, ez fotolito bat. Bakatu? Fotolitoa. Hori norbaitek dauka. Baina fotolito horrek 25 urte pasata baldin badaude eta egile eskubideak irangita baldin badaude, fotolito horren gaineko jabetza, ez da jabetza intelektuala, jabetza normala, botila honen gaineko jabetza, bezain jabetza. Hori, zuk baldin badaukazu, fotolito hori nola lortu duzun beste gauzoa da, baina zuk master bat musikara eraman da, master bat baldin badaukazu, master bat hau da kopia bat, kopia hori nahi duzun tokian saldezakezu, eta nahi merkatua batek emango balitu 10.000 euro, edo 20, edo 40, edo 1.000 euro, hori zuk izan dezakezun irabazia da, baina euskarria ez dago egileak salde dezake, edo eman utzian dio beste bati horren zaiteteko. Ez dago lehenbiziko materia bat, master hau Mikel Laboaren masterra aurkitu da ez dakin nor, eta nork dauka? Momentu horretan bere eskuetan daukana ez badago kontraturik, eskuetan daukana da. Oindela gutxi agertu dira, ez dakit ze estatu batuetako etxe zer bat dena berriztu behar duten, eta Zabaian lortu dituzte, ikusi dituzte, Bob Dylanen, ez dakit, fundela 40 urteko kantuak. Norela dira? Bizkotxeenak? Etxearen jabearenak. Hor daude, bera dira, eta egin dezakez, ale horiekin nahi duen sartu edo erre. Bai, baina, claro,
Zuk ez duzu behar fotolito, jatorrizko fotolitoa. Ez badu beste originalik, behar du fotolito hori, edo behar du nahi negatibo, positibo, nahi dara. Berak behar du zerbait argazki hori zabaltzeko. Eta ez du bilau, beste ezer, eta persona bat edo. Persona horrekin hitz egin behar duzu, erakunde horrekin hitz egin behar duzu, eta dute behar duzu, haren baimena, edo bezala, baimena esterik gabe, edo baimena orranduta ere bai. Baimena, behar bada, eskatuko duzu, agertzeko egilearen izena, eskatuko duzu, aipatzea, Aretxaratako udalaren artxiboko irudia dela, eta agian, eskatuko duzu, ordaintzea kanon bat. Baimen hori behar du. Behar duzu original bat, eta original hori duk daukan, arekin izan behar duzu. Nire kotxea, eskatan agortuta dago, baina nire dago zuen mendik duruzin dagoan, espadia jorratzen gasolina, ez horaz. Huri garri dago, ez? Bi gauza diferente dira. Alde batetik Euskarria, beste alde batetik dago Euskarria horretan dagoen edukina. Edukina hori izan daiteke egile eskubideen mami ala ez. Eta nik uste kasu diferente dira, lasuk azaldutakoa, bordilanekin gertatutakoa eta lasuk azaldutakoa, zabiz berbetan ja, dominio publikoan dauden argazki batzuen gainean. Orduan, dominio publikoan dauden ez argazki horreko eta 5 urte pasa dira, orduan horren gain horrek ez dute egile eskubiderik sortzen. Orduan, fotolitoa da objektu bat. Botila hau bezala, orduan, botila hau erabiltzeko nik utzi egin aldizut edo saldu egin aldizut, eta saltzen badizut nik ipiniko dion presioa, eta edo, adostu dako dugu presioa, segun eta ze presioetan adosten dugu, edo besterik gabe laga egiten dizut, edo eman egiten dizut, nire jabetzarekin egin dezakera, nire kotxearekin, nire botilarekin, edo nire etxearekin, berdin. Orduan, fotolitoak ja gauza material baten izaera dauka. Botilarena kasuan, botilaren eskubideak oraindik ez daude iraungita. Berdin dio, hau da, hitz egiten egiera Euskarri bati buruz. Botilanek eskubidea ditu kantu horiekiko, zabalkundeak, baina Euskarria ez da berea. Baina horretan dauden gauza, baina dago materiala, baina gero kantu horrek nola zabaltzen diran, botilarek zabaltzen. Hau da, hau botilan da. Eta nik izango baino, hemen, botilanen master hori, nirea, hau da, nik daukat, nik ez dut masterrean dagoena zabalduko. Zuri, zabalduko dizut nego duzu, eta zuk erasiko bazenik, nik ez ditu hori. Baina gero, master horretatik abesti hori zabaldu nahi izango da dituzte botilani, baina ez dut. Ezin duzu, hori ezin duzu reproduzitu, bakarrik objektuari buruz entzegiten egin gara. Objektua bera, eta hor fotolito hori objektu bilakatu da. Fotolito horrekin gero egin ditzakezu edo master horrekin egin ditzakezu reproduzio saioak egin ditzakezu. Ezin duzu hori egin, ezin duzu erabili hori. Ezin duzu, barruan dagoena ezin duzu erabili hau da. Ezin duzu, tragoak ezin duzu banatu. Hau da, kantuak ezin duzu egin, master horrekin kopiarik ezin duzu egin. Masterra zurea da, objektua zurea da, eta objektu hori, saldu nahi badiozu, batek ebain edo ez dakizer, egitan duzu eta ez dago nolako problemari. Gero ezin duzu hori horren barruan dagoena. Kontua da, abia puntua ezberdina da. Bata da, eskatu gatuta, eskubide gabeko kontu bat, hori dela 25 urteko argazki bat, eta master hori izango baliz, hori dela 200 urteko master bat, orduan bai. Hori dela 200 urteko master bat, zuzera jabea, eta gainera aztazu, reproduzitzeko aukera. Hori da kasua. Kasua hori da. Eta ez du esan hori dela 10 urteko argazki bat, ez? Hori dela 25 urteko argazki bat, berez ere ja, dominio publikoan dagoena, horrek edukiko luke, Euskarri edukiko luke aukera zabaltzeko, eta masterra izango balitz, Beethovenen gauza bat, baita ere, Euskarri eduki eta zabaltzeko bere, bai? Berdin, zabaldu daiteke objektua, objektu moduan, eta zabaldu daiteke hori erabiltzeko, saldu edo adostu, edo nahi dena, hori erabiltzeko, zabaltzeko, komunikatzeko eskubidea.
Barkatu begoan. Zuzena zala. Vale, izan nahi dut doetxen kontra funda, kasualina. Eta bertatu. Donazioa jose dugu argazki nahi batena. 100.000 argazki. Udaletxeak ze eskubide du nire txikitako komunioko argazkia Coca-Cola izantzeko. Pasa ginez. Pregunta hori da. Perfecta. Nik esan joez, ez daukala eskubide. Ez daukala eskubide. Eta gehiago esango dizut. Eta egingo banuta Coca-Cola dirutza bat irabaziko banu, nigo manitzake hola. Arrez bat iratera behar diodan, udalari eta Coca-Cola. Zoritxarrez ez du egingo. Ez egiletza eskubideak oinarritzat hartuta, baizik eta irudi eskubideak oinarritzat hartuta. Kasu horretan, pakatu fondo horrek, pentsatzen dut ja, dominio publikoan egongo dela, ezan? Gauza berdinarekin lotuta daulako, kolatzea bakatu. Gerra zibila, banduak eta argazkiak bat daude udal fondo batean eta sartzen bat da neosa bazala ez dakiz zer da Hitlerrei esotik helduta. Nik eskubidea daukat debekatzeko argitarpen hori. Debekatzeko eskatzeko eskubidea. Ez zabaltzeko. Nire osaba, hilako osabaren irudi eskubide moralaren zure osabaren eskubide moralak erabiltzen ibiliko zeinak erabiltzen zaigolako memoria historikoaren lanketa guzti honetan eta olako oso gai politza da. Oso gai politza da, zer noren esan bat argazki hori. Eta izango bazen polita garetik. Oso politza da, zer noren eskubide morala ari zara babeste, noren irudi eskubidea. Zeuria, ala zure osabarena. Zure osabarena ez. Zure osabarena ez, seguro zureaz ez duzu nahi, orain zure familiako inor eta ondorioz zuzeu agertzea Hitlerrekin zer ikusiak zeukan ezertan. Irudi eskubidea oinordekoak modu horretan erabili dezakete baldin eta leku publiko batean hartutako argazki bat bazan aktualitatea ez, baina kasu honetan historiari buruzko gauza bat ilustratzeko balio badu ez da ezer ilegala, orain ere ez. Burruka polita izango litzateke. Baina kontutan izan da, zu ez arela zure osabaren irudia babesten ari, zure abezi. Oso diferentea izango litzateke, zuk ipini duzun adibidea, edo besteren bat, oso, ez dakit, ez ezazu zure agertzen dela, baten bat hiltzen, zure osaba hori, baioneta bat eskuan daukala, milizkana bati baioneta tripan sartzen. Gerra garaia da, diferentea, oso ez da baina polita izan ditzateke. Eta konteroki, familiak ez du hori nahi, baina igual bera arro zegoen. Bera arro zegoen, uniforme bat jantzi zuen neurrian, edo kargo bat hartu zuen neurrian, edo historian dokumentu idatziak ere dauden neurrian, hori horrela da. Esan daiteke una foto robada, selfien, Baita. Hor kontua da, trampa dagoen, argazkia montaje bada, bera etzan jeten beharrekoa, agertzen dena ez da osaba, baina behin berak nolabait onartu zuenean, Hitlerren aldekoa naiz, ikistak familiak zeizko biderokan esateko ez zabaltzeko, batez ere argazkia espada berea, ez ez dut zari ikusten. Baina gertatu dira, plako. Bai. Hitlerrekin, Ez zintatzen. Hori normala da, hori emik hartatu da, beste arlo batetan, egile udalak kasuna bati beka bat eman, beka horrekin arrasateko goitizenak jaso, eta gero jasotako goitizenetan egilearen, familiaren goitizena saldu. Eta egile horrek arazoak euki familian, zabaldu ezkero lan hori herrian, eta gizagatik, pentsatzen zuten, halako ireina egiten ziotela, ez da? Ezaguna da, halako familia da, gano ezaguten du zinan familia, badakigu goitizena dutuela, familia aserre, egilearekin, eta, ez dugu argitaratu, ez dugu argitaratu, baina... Argitaratu behar, eta erretiratu behar. Erretiratu behar? Mapa.
igual gitaratu eta juiziora joan. Irabazi. Arrazoi simple batean. Oso ezaguna zen itxasunarian, inork ez zion, herrian, familiari ematen zion, kutsuri ematen, inork ez, eta horregatik irabazi. Oso garratu. Ajoitzu, ularetu familia. Carlos, azkeneko galdera. Administrazio batek edo argazki bat erosten duen, enkargatu eta erosten duen eskubide guztiekin zenbat urtetako erosten duen eskubide hori? 25 urtetako. Tandik aurrea, bueltatzen da bizitik badago egileari, bueltatzen zaio? A ber, erosten badu, zer erosten du? Erosten dezake, denbora gutxia hortan ere hartzeko lehenengo zehaztu egin behar da. Hogeita bost urte irauten du argazki hori guztiatzeko epea. Ez da erosten du eta hogeita bost urterako baizkizun dizu. Erosten badu, zehaztu beharko da, zein argitarapenerako eta zenbat denborarako. Eskubide guztiekin, euskarri guztietarako, eta bar? Dana. Dana, bai. Dana. Eskubide guztiak erosten baditu, eta 25 urteiek bukatzen direnen, egileari bueltatzen zaizkio... Gizarteari bueltatzen zaio, domenio publikoan zaudela, edo zutik erabilizak. Oso guk argazkilari profesionalarekin lan iten dugu gehienetan, baina, bueno, kobazulo baten argazkiek ateratzeko ekarriatu estatu mailan daun hobena eta ateratzen argazki batzuk eta esan zuen, bai, bueno, goin eskubide hauek zuenak dira 25 urtetan. Baina gero nik ulertu nion berari bueltatzen zitzaizkiola nola baite. Berak euskarria duen neurrian, erabili ditzake, segurazko esklusiban eman ez badizue, berak erabili ditzake, nahi duenean, beste bat izan du, behar bada, kasu hortan ez dakit. Baina, 25 urte pasata, pentsa ezagun, beste norbetik daukala horren kopia. Euskarria daukan neurrian, erabiliak izango du. Berdin zuek bezala, edozeiek bezala, beste batek zui laporten badizue argazki hori, internetetik, edo artxibotik, edo batetik, bueno, lapurtakoa izango da, baina erabiltzeko aukera izango du. Eta beak egileak berriro saltzeko aukera dauka? Kontratuaren arabera. Ez dakit ze kontratu egin zuen zuekin. Segurazko zuen kasuan igual behar da, esklusiban emango zizuen. Baina 30 euro, 200 euro ordaintzen den argazki bat sekula ez da izaten esklusiban. Ematen duzu, arrasateko udalari edo udalari jartzeko interneten, jartzeko blogorrian, sartzen duzu, zuka aparte, horri, edo diputazioari, edo jaurlaritzari, edo beste dozin izan duzu. Guri, 30 euron truke, pentsatzea esklusiban dela, pentsatzea esan nahi dut, oso gaizki gili behar dagoen norbait, emateko produktu bat 30 euron esklusiban. Bueno, hori kontratuaren arabera, kontratu hori baldin badago, Bai, kontratua bat egon dut, kontratua fagoatu egiten dut. Nik uste dut, 25 urte pasatzen diranean, hori domenio publikoan dago eta edozein erabilizak. Orain, bera euskarri originala eukita, nahi bat du berriro saldu, izango luke, topatzen dugu erosle bat, zergatik ez? Baina erosle horrek, garban ez du jakingo, argazki hori ere domenio publikoan dagoen ez erabili egitez. Nahi, niok ez radio esaten, horretin erosle. Baina interneten daude, ezkegitat, nahiko formatu mehan. Listo ba? Bueno, zintxo betetzen baldin badezu valorazio horria eta eskerrik asko.